Ea nahi dudan, jakina, Eta argiaren fakturan aurreztea. eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Kaixo eta ongi etorriak bertze egun batezunat magazinera gaur otsailaren 17. eguna dugu. Eta gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu lehenik eta behin elkarreko kidekin egonen gara, bertako Borja Goitiarekin, zehazki marketingeko kideatenarekin. Zergatik? 15. edizioa atera dutelako ipuin eta ilustrazio lehiaketa dagokion horretan, haur eta gaztetxoenei zuzendutako lehiaketa bat, Euskal Herri guztian antolatzen dena, 10.000 aurretik goiti parte hartzen dute lehiaketa honetan, eta Borjak kontatuko digu asko zobe zertan datzan lehiaketa hau, ze sari dauden, ze irizpide, eta bigarren elkarrizketan berriz, minbiziaz solastuko gara. Minbiziaz, baino ez hainbertze ikuspuntu zientifikotik, ez hainbertze tratamentoen ikuspuntutik, baizik eta akonpainamentutik. Hau da, nola bizitzen duten, bai minbizia duten pertsonek, bai ingurukoek, prozesu hau, eta hain zuzen ere horretan zer ekartzen dion jendarteari, zer ekartzen digun guztioi inurri. Elkarteak, duela urte batzuk sortutako elkartea, minbizia duten pertsonek eta minbizia duten pertsonen inguruko jendeak batzen dituen elkarte hori. Horre egongo dira, beraz, gurekin solasean, horretarako beren sortzaileetako bi, Julene Iarramendi alde batetik eta Amaia Ullate bertzetik. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Hasteko, efemerideak. 1600. urtean, Giordano Bruno filosofoa bizirik erre zuten Campo de Fiorin, Erroman. 1867. urteko otsailaren 17an, Suezko kanaletik lehen itsasuntzia igaro zen. 1959. berriz Bartzelonan, PSUK alderdiko, Partido Socialista Unificado de Cataluña edo Kataluniako alderdi sozialista batua, 4 kide fusilatu zituzten. Eta 2008an Kosobok alde bakarreko independentzia aldarrikatu zuen Serbiarekiko, honek onartu gabe. Ea zer dagoen agenda kulturalean? Larun batean, ameketan, bertso aroa zikloaren barnean aurrentzako tailerra, bertso jasa, bat-bateko solasa, izenekoa. Eta Eskabidean taldeak kontzertu eskainiko du, eraberean larun batean, atxaldeko 6etan Txantreako Malatesta pizzerian. Iruinkoak eta igandean, Iruinkokoa, Iruñeko inauteri euskalduna, otsailaren 19an igandean, egun osoan zehar izanen da, joan ikustera. Egunkarien azaletako albiste nagusiak, zer argitaratu duten. Diario de Notiziasen kasuan, lerroburu nagusian, UGTek Nafarroko Volkswageneko 31 langileetatik 13 lortu ditu. Alfredo Morales buru duen zerrendak bere emaitzarik onena lortu zuen eta ordezkari bat irabazi du. Komisiones Obrerasek 8 ordezkari ditu, Elak Bortz Labek 3 eta CGTek 2. Argazkian, gaztetxo batzuk besarkatuta izenburuan, minbiziaren aurkako borrokan sendotutako adiskidetasuna. Gaixotasuna gainditu duten Uxuek, Udanek, Julianek eta Ekinek onkologia pediatriako tratamendua partekatu zuten. Minbizia duten aurren familiak laguntza sare bat aldarrikatzen du. Adanok pazienteei eta zaintzailei laguntzearen garrantzia azpimarratu du. Berri gehiagotan, 11 urteko espetxe zigorra adingabe bat bortxatu eta bertze bati erasotzeagatik, 2 milioi turista inguruk bisitatu zuten 2022an Nafarroa eta argi berdea abortuaren eta trans legeari kongresuan. Diario de Navarran, PSOE eta Podemos pultsuak aurrera jarraitzen du translegea eta abortuarena onartu ondoren.
Bere lege nagusietako bi aurrera atera dituzte oposizioaren kritiken artean. Argazkian haur batek egindako ilustrazio bat eta azpian Budimirren argazkia Mari Carmen Sierrarekin autoz eraman zuena kotxean. Berri gehiagotan, Diario de Navarran, UGTek eta Komisionesek gehiengoa berretsi dute Nafarroko Volkswageneko langileen artean, Nafarroko osasun publikoa 7. postura jaitsi da herritarren balorazioan, eta Zangotza kaleko aparkaleko eta Gurutzeko plazaren hobekuntza bakoitza bere aldetik aztertu dituzte. Gara egunkarian, lerroburu nagusian, Repsolek 160 gehiago irabazi du eta Josu Jon Imazek uste du ez dela bidezkoa hori kritikatzea. Hidrokarburuen prezio altuak konpainiaren irabaziak 4.251 milioi euroraino igo zituen 2022an. Imaz defentsiban jarri zen eta bidegabe, ulertezin eta kaltegarritzat jo zuen irabazi horiek kritikatzea. Argazkian Tolosako inauteriak, izenburuan Tolosa gogoz murgiltzen da inauterietan. Lerroburu gehiagotan, Euskal suhiltzaileak Kurdistanen egon ondoren txundituta itzuli dira, oso zaila izan da errandute. Eta abortuaren erreforma eta translegea onartu dituzte Madrilen. Berri egunkariak itzeko, argazki nagusian hautesle paperak, lerroburuan alderdien zerrendak betetzea zailtzen ari den lana. Belaunaldi berriak oroar aldentzen ari dira alderdi politikoetatik eta horren eragina nabaritzen ari da hauteskundeetarako hautagaitzak aurkezterakoan. Militantzia eredua aldatzen ari da. Bertze argazki batean Ramon Lezcano konpositorea eta bere hitzak. Sortzaile guztiok jabetzen gara besteen lanaz gureari forma emateko. Baitere terrorismoaz akusatutakoei herritartasuna kendu ahalko die Israelek eta Amaia Arranz Otaegi arkeobotanikariaren hitzak. Elikagai arrastoak informazio iturri berria dira. Euskal Herria irratian, UGTek alde handiz gailendu da Volkswageneko hauteskundeetan eta elak 2 ordezkari irabazi ditu. Gainontzeko sindikatuek 2019ko emaitzak errepikatu dituzte. Komisionesek 8 kide izanen ditu lan batzordean Labekiruk eta CGTek 2. Duela 4 urte baino 2 ordezkari gehiago zeuden jokoan. Alboan, alboko berrian, Arraitz Kox, Katalinguñeko langile ohiaren hitzak. 6 urteko lana geldiarazi dute, ez dugu ulertzen zergatik. Eta azkeneko berrian, gizonezkoen kopako derbirako sarrera gaurtik aurrera salgai bazkiden. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur eguzkitsu jarraituko du aroak, egun sentian lainogune batzuk sortu daitezke barnealdean, baina orokorrean zerua ia erabat garbia gertuko da. Goizean goiz hotza eginen badu ere, eguerdirako giroa epelduz joanen da eta maksimoak atzoko balioetan geldituko dira. Kantauri isurialdean orokorrean 17-19 gradu artekoak izanen dira eta barnealdean 14-16 gradu artekoak. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da, hegoaldeko ukitu txiki batekin, eta arratsaldean ekialdetik suabe ibiliko da itsasertzean. Eta bihar eguzkia jaun eta jabe eta temperatura maksimoak udaberriko balioetara iritsiko dira Kantauri isurialdean. Goizeko lehen orduak ordea hotzak izanen dira eta izotza botako du Araba eta Nafarroko hainbat tokitan. Ondoren hegoaldeko haizearekin 20 graduren bueltan geldituko dira maksimoak Kantauri isurialdean eta barnealdean 15 graduren bueltan edo hortik gora. Itsasertzean brisa apur bat altxa liteke atxaldeko lehen orduetan. Elkar ilustrazio eta ipuin lehiaketaren 15. edizioa eginen da. Aurten gaztetxoei aurrei zuzendutakoa, bai zuzen ere, ipuinen egite horretan eta ilustrazioan pixket murgiltzeko eta horren bitartez, irakurketa, ilustrazioa kontu hauek sustatzeko. Elkarrek, beraz, antolatutako lehiaketa, Euskal Herri guztiko aurreta gaztetxoenentzako, eta hori zertan datzan azaltzeko, nik baino elkarreko kideek azalduko dute, eta horretarako Borja Goitiarekin egonen gara hemen
bertze batzutan ere, hemen egon dena zuzen ere, berarekin aski gustora solasean, elkarreko marketing taldeko kidea dena, eta agurtuko dugu, arratsaldeon. Arratsaldeon, Gorka. Bai. Mil esker gurean egotegatik. Borja, lehenik eta behin, hemen azken aldian egon zineten, uste dut, sketch izeneko lehiaketa batekin, eta hori Iruñan egin behar zuten, ez? Pintatuz, bueno, nolabait ere eman orrialde batzuk, eta hor pintatu, ez? Iruñako toki batzuk, eta holako lehiaketa bat, egon ginen solasean, bueno, zer moduz joan zen hori? Oso ondo, zuk ondo esan dezun bezala, ez da lehenengo aldia, etxuntaren tortzen garela, eskerrik asko, noski. Eta bai, azkeneko aldiz hemen 11 elkar sketch promozionatzeko hurbildu ginen. Oso ondatea zen, oso egun polita, nik uste dut hurbildu ziren guztiak asko gozatu zutela, eta egun pasa benetan divertigarria eta marrazkilari eta ilustrazio eta grafika mundu guzti hori maite dutenek oso ondo pasa zuten. Kontsideratu daiteke exito eta arrakasta itzela izan zala. Ez zuei baita ere, noski, eskerrak eman. Baixaloa, guri ere eskerrak, nola ez, elkarrek antolatutakoa, nik ere galdetu nuen ilustratzaileren bati handik eta hemendik, eta ezagutzen zuten lehiaketa interesgarri hori sustatzeko, hain zuzen ere marrazkilaritza elkarrek ere bai, ez duelako nolabait ere bakarri liburu eta edo eleberrien kontu hori sustatzen edo promozionatzen, baizik eta bertze kontu handitz ere lantzen ditu. Eta gaurkoan baita ere, ilustrazioa eta ipuina erabaki dute sustatzea 15. edizioan. Borja, zein da lehiaketa honen helburua? Bueno, lehenik eta behin esan zuk aipatu duzun bezala, 15. dala, nork esango zigun guri, oain den 15 urte hasi ginala, ekimen hau prestatzen eta ospatzen, eta 15 urte berandu xio, oain dikan hemen 15. edizioa promozionatzen egongo ginela. Arrakasta handiz ospatzen dugun, izenak ondo esaten dugun, elkar ilustrazio eta ipuin lehiaketa. Urtero ospatzen dugu, esan deten bezala, arrakasta handi hau kitzen du, gozatzen du, gaztetxoenen artean, eta nahi baldin baduzu esplikatuko dizute zertan... Nola ez, badakit 3 modalitate dituela, konta iguzu? Bai, egia da, 3 modalitate ditu ekimen honek. Egia da, gaztetxoenengan zuzenduta dagoela, eta 3 zatitan banatzen dugu. Hartuko ditut, pentsatzeko betaurrekoak. Pentsatzeko betaurrekoak eta... Gauza garrantzitsuak erratekoak. Eta ikustekoak ere. Bai, nire txuletan ikusi dezaket, ez. 3 zatetan banatzen dugu eta 3... publiko desberdinei ez dugu esango, baina bai atal edo talde desberdinei. Lehenengo taldea, gaztetxoenak, ez, aurrek eskolako ikasturten arabera, 3 maila, hauetako bertan parte hartzeko aukera izan dute. A-maila, HH4 edo HH5, B-maila LH1 eta LH2, eta C-maila LH3 eta LH. Hau ezin behar dute? Hauek egin behar dute, Esti Bibanko idazleak osatutako ipui polit batian, nora joan da nora, titulopean, eta ipuin hori irakurrita geho, ilustrazio bat garatu behar dute, ilustrazio bat osatu behar dute. Hori txikienak, nik uste dut 3 urtetatik 10 urte bitarteko aurrek. Orduan hori izango litzateke lehenengo atala. Bigarren taldea edo gaztetxoek 10 urtetik 13 urte bitartekoek, hau da LH5 eta LH6 eta DBH1 eta DBH2, ale sorbek, ilustratzaile eskarmentuzko eta ilustratzaile gurian oso famatua den ale sorbek, ilustratzaileak sortutako ilustrazioan oinarrituta ipuin bat sortu beharko dute. Beraz, aldrebes, kontako momentu honetan aldrebes. Eta, kamara, hemetxe, ez da? Hau da, ale sorbek egindako ilustrazioa edo bineta, eta, oso sugerentea, irekia, efectivamente, eta hontan oinarrituta, ipuin bat garatu behar dute. Horri osoko ipuin bat, ordenagailuz idatzia, eta,
15 urte eta gero benetan ipuin politiak aurkezten direla, eta ilustrazioak ere. Eta gero, Erran duzu, barkatu, Borja, orrialde batekoa. orrialde batekoa. Orrialde Hori, instruzio edo oinarri guztiak gure webgunean daude, elkar.eusen, hor aukiko ez dute taltxo bat, esartzezate, eta oinarri guztik eta hau deskargatzeko aukera, baita ere beste urrengo ilustrazioa, eta, oinarri guztiak hor daude oso ondo esplikatuta. Eta azkenik, eta aurten nobedade gisa baita ere hor zerbait gehitu degulako, helduenek, 13-16 urte bitarteko gaztek, bi aukera dituzte aurtengoan. Orain arte komiki bat osatzea izaten zen, gai bat eman da. Baina aurten nobedade gisa, eta 15. urte horrena ospatzeko, jake zenbaki borobila denez. Gustatzen zaizkigolako. Hori da. Guk 25, por cierto, Zorionak, ez dala gutxi, ez dala gutxi. Ale Sorbek hasitako komikiari jarraipena ematea, edo beroren gaian mantenduz, hau da txango bat, komiki hasieratik sortzea. Ale Sorbek hasitako komiki hau da, ikusten dezuetenez hiru binetaz osatutakoa, oso baita ere oso irekia, oso sugerentea, eta gero bakoitzak osatu dezake nahi duen bezala, edo bineta guztiak osatuz, edo bi bineta gehiago gehituz, edo bakarra, Ez diret denak bete beharrek. Ez, ikusten dezutenez, puntuka, banatuta edo zatituta daude, eta, Egon liteke genio bat, igual urrengo binetan borobiltzen duena historia guztia. Sintesis kapazidad izugarrariekin osatu dezakela. Hori da asmoa, eta bertxotan bezalaxe puntua ematia, eta hortik aurrera osatzea, edo nahi duenak baita ere zerotik hasi daiteke hori bai. Gaia mantenduz, txango bat, ez? Ikusten dezutenez oso irekia da. Eta esan dugun bezala hori, 13-16 urte bitarteko gazteek egin behar dute. Zuk, Borja, ez duzu parte hartuko, ulertzen dut orduan? Ez, ja pasa zait. Eta pena da, zeren opariak oso ondo daude, eta sariak ere oso ondo daude, eta pena da, baina gustora. Nik esan behar da baita ere, ez? Urtero arrakasta handia duen ekimen bada, bataz beste 10.000 aurre hartzen dute parte. Bai, ikastoletan eta baita ere aurkezten dute ekimen hau, eta ikastoletatik baita ere lan asko bidaltzen dute. Eta esatezu, urte batzuk gehiago, hasieran gutxiago, baina azken urtetan auspo hartu du, eta bataz beste 10.000 partaide inguru izaten dira. Orain dela 2 urte, suposatzen dugu, pandemiaren eraginez, goia jo genuen, eta 12.000 aur. Iaz, 10.000 pasatxoak uste dut izan zirala, eta espero dugu aurten ere langa hori gainditzea, eta 10.000 aur. Pentsa, epaimaiak daukan lana gero galbae hori itxeko. Erran barrizu, nork hartzen du lana 10.000, ez dakit ordu estrak sartu barko dituzu, Borja? Ni ere hortan egoten naiz, baina badago profesional talde bat, ilustratzailea, baita ere literaturan adituak, eta, bakizu azken finean elkarrek badaukadala hainbat eta hainbat argitaletxe eta profesional asko, eta eta izaten da lan mardula. Ez dakit, kontazaldi guzun pixket, ez dakit, nola ebaluatzen den olako zerbait, zeren, karo, arteak beti badu, zati bat, nahiko subjetiboa, orden pixket, ez dakit, goiti behiti, zertan igual fijatzen dire, epaileak. Egia da, eta elkarresketxean iten dugun bezalaxe, ez da bakarrikan kontutan hartzen perfekzionismoa, nola baita esateko, ez? Teknika perfektua, baizik eta baita ere kreatibitatea, zeren eta txikineekin asko gertatzen da, bi lerroekin, bi marraikin, hori grafikan, gero baita ere ipuinetan, ni baino asko zadituagoa dianak hartzen dute parte, ez? Baina nahi batipat tokatzen zait pixka laguntzea ilustrazioetan eta ilustrazioak ebaluatzen, eta esaten duen bezala
kontutan hartzen dugu asko sormena, sintetizazio kapazitatea. Kontutan izan, ipuin batetik hartu behar dutela beraiek konsideratzen duten eszena, nolabait dena ipuin osoa borobiltzen duen edo sintetizatzen duen eszena. Ez dela collage bat ere? Ez dela collage bat, hori da. Eta ariketa gutxienez, bueno, netzako, ez, behintzat, eta hausartuko nitzake, helduentzako ariketa zaila izaten dela, dena ondo sintetizatzea marrezki batean, ilustrazio batean. Ikusgarria da, aurrek, txikienek bat, ze kapazitatea daukaten, nolabait esateko, hau da netzako importanteena, hau da netzako historia borobiltzen duen momentua, eta naiz eta noski, etzaiten nahi, bumeko eskorreta, ze teknika onbila zeukitzarri, eta batzutan, baita ere, harrigarria izaten da, nola manejatzen duten arkatza, baina bat ikusgarria da, ze nolako ikuspegia freskoa eta kreatiboa, esateko, hau da, ez dena, eta orduan... Batzutan, akaso gure pentsamendua Borja baldintzatuago dago, ez? Mediatuago, eta haiek hartzen dute igual zuzenean gehiago, irudia, irakurtzen duzu ipuina, eta txak, galditzen zaio hor irudia. Barkatu, zera, itzein genezaken, ez? Baina egila da, ez? Aurren garuna freskoa da, guandikan esponja bada, eta oso aske eta librea da, eta gozada bada benetan naiz, eta lan orduak eskatzitulako, baina oso gozagarria da ikustea. Ara, beti dago sorpresarako momentua eta harridurako momentua. Eta gero, pentsatzen dut, Borja, jarriko direla puntu batzuk, ez? Pentsatzen dut hor epaile bakoitzak, hartuko du ipuina edo ilustrazioa, txak, eta emango izkio puntu batzuk, eta... Badaukagu taula bat, nun berriz diot, ez dala bakarrik... Excel bat, erran nahi dut goza serioak idea, hau, ez? Efectivamente, zeiko genuke guk estelari gabe, baina bai, saiatzen geha, alik eta objetiboena izaten, subjetibotasun hortik abiatuta, ez, egia da. Baina berriz diot, ez da bakarrikan perfekzio teknikoa saritzen dana, ez? Eta baita lehen esan deten bezala, elkarresketxean saiatzen ginen edo saiatzen geha hori bakarrik ez saritzen, ez? Eta freskotasuna, kreatibitatea, sintetizatzeko kapazidade hori baita ere oso kontutan hartzen da. Borja, opariak, sariak erran duzue badirela, zer topatuko dugu, zer irabaziko dugu, bueno, guia ez, baina gure hilobak edo norbaitek parte hartzen badu. Eta gaina, denborak erakutsi digu jendia oso kontent ateratzen dela opari sorta horrekin, ez? Eta espero dut aurten ere, gaina pixkaten, aurten igual, inkluso pixkate haunditu dugu, okasioa lehen berriz, lehen esan dugun bezala berriz, 15. urren hori ospatzeko, poltsa potoldu dugu pixka bat gehiago, ez? Eta, uste bai, azutxulet hartzen, ilustrazio egiten dutenen artean, maila bakoitzeko, A, B eta C maila, hau da, lehen esan dugun bezala txikienek 3-10 urteko bitarteko horiek. Lehenengo saria, jolas hezitzaile sorta ederra eta opari txartela, 60 eurotan baloratutakoa. Bigarren saria, jolas hezitzaile sorta ederra eta opari txartela, 50 eurotakoa. Hori A, B eta C mailan, osea, bi bider hiru. Hori txikienentzako. Txikienentzako, hori da. Bigarren atalean, ilustrazioa ipuina bilakatu hortan, 10-13 urte tarteko horiek, lehenengo bi maila ongo lirateke, eta bientzako beste bi sari. Lehenengo saria tablet bat, jolas hezitzaile sorta ederra eta opari txartela, 80 eurotakoa. Bigarren saria, tablet bat, jolas hezitzaile sorta ederra eta opari txartela, 70 eurotakoa. Hau da, bider bi. Baita ere, nahi dut esan, hauei zuzendutako jolas hezitzaileak eta txikienei zuzendutako jolas hezitzaileak, bakoitzari beria, ez da,
ez dugu denei gauza bera, eta adituak baditugu hortan ere, adin bakoitzeko ze jolas konbenigarria da. Baina sorta benetan ederrak dira, zeren baditugu, bidai lagun batzuk, hemen bere markak azaltzen dien horiek, laguntzaileak eta gogo askoz badakitelako oso arrakastatsua izaten dela ekimen hau, eta oso gogo handiz jartze dituztela beraien jolasak, eta esaten dut oso sorta ederrak izaten dira. Sorta mardula. Eta azkeneko blokean? Azkenekoa, komikia edo bineta sortzeena, helduenei, 13-16 urte bitarteko gazteek, baita ere, hemen bakarrikan maila bat dago, F maila, lehenengo saria tablet bat, jolas hezitzaile sorta ederra eta opari txartela, 80 eurotakoa. Eta bigarren saria tablet bat, jolas hezitzaile sorta ederra eta opari txartela, 70 eurotakoa. Eta esan behar da baita ere, gero baditugula sari berezi batzuk, ikastetxeentzako sari bereziak. Adi, ikastetxeok. Hori da, handikean bidaltzen dituzten lanak, parte hartzari saria laboral kutxaren eskutik, eta esan behar da, ikasgela osoarentzat saria. Laboral kutxak parte hartzea sarituko du, jasotako lan guztien artean, 2 sari banatuko ditu ikasgela osoarentzat. Irabazleak zozketa bidez aurkeztuko dira. Baita ere, saria hola bere merituz hori beti komilen artean irabazten duten etzan, nahi dugu baita ere aukera txiki bat eman eta zozketa bitartez sari batzu banatzea. Eta gero, baita ere badaukagu Irrien Lagunek klubaren saria, ez? Katxiporreta kriu. Hoxe. Eta ilustrazioa egin duten aur txikien artean, Amaia, Irrien Lagunen aldizkarirako 3 harpidetza zozketatuko ditugu, eta horrez gain, ilustrazio guztien artean zozketa egingo dugu, eta irabazleak bere gelakeideekin parteatzeko opari sorpresa bat izango du, Irrien Lagunaken eskutik. Ikusten dezunez, sariak gure uste apalean nahiko potoloak dira eta denan gozamenerako. Opari sorta ederra beraz, erraten duguna, aurrentzako, zen nik pentsatzen dut hor guraso batzuk egongo direlatiak, haitu dute tableta, eta rangote, igual nik egiten badiot, aurrendako, zorretan badire profesionalak, bertzen joango dire elkarreko ziakoak guraso horien gana, etxera, eta atxiloketak ere gotik. Ez gara inbesterako iristen, baina egia da, esan behar dago, gero, opari banaketa, festa txiki bat antolatzen dugula gurean, gure denetako batean, eta baita ere bada momentu politx bat, guraso guztia bere horrekin juten dira saria jasotzea, eta hor gero zora salditxo bat ekitzen dugu, batakin, bestearekin, egoten gera, eta ikustezu ilusio handia dagoela. Gurasoen dako ere ilusio. Gurasoen bajarioa, baina arrazoitua, ez? Ipuinaren eta ilustrazioaren besta hori, beraz, hemen 15. edizio honetan, Borja, gelditzen zaiguna azkenekoa galdetzeko, ilustrazio guapo hau, aurtengo kartelarena, urtero saiatzen gea punta-puntako ilustratzaile batek egitea, eta aurten Alex Orberen urtea izan da, berak egin du baita ere irudi nagusia, eta lehen esan dugun bezala baita ere komikia eta bineta. Aurten beha izan dugu alde grafikoaren, alde grafiko guztia osatu duna, eta izugarria da. Beti, gai bat rekurrente izan denak, kartela edo irudi nagusia iterakoan hartzen degula ipuin klasiko bat, eta haren birmoldaketa edo ikuspegi berria ilustratzaileen esku uzten dugu. Aurten, uste dut, garbi dagoela Bremengo musikariak diela, eta hortan oinarrituta aurtengo kartela osatu du Alex Orbek. Bremengo musikariak Alex Orbek egitako ilustrazio ederrau, aipatzen genuen 15. edizionetan ilustrazio eta ipuin lehiaketa 10.000 aurretik gora parte hartzen dutenak, sari mardulak eta batez ere ilusioa eta aukera probatzeko zer modu zibiltzen garen idazketan eta ilustrazioan, sormenean, orokorrean.
Borja, ez dakit zerbait gelditu zaigun, garrantzitsua errateko, bertzena orain da momentua. EPEA, hau zea, lanak aurkezteko EPEA apirilaren 20an ixten dela, hola, badirudi oso handikan denbora dagola, eta badago, baina parte hartzailei esango nioke, eta jasotzen hasi gea, de hecho, baina esango nioke, lehen bidaltzeko lanak, edo lantzen hasteko, gero presa askotan nabaritu egiten da, eta, ez dugu esango txarra denik, baina hobe presarik gabe ibiltzea. Irekita, beraz, epea, eta gero sariak noiz ematen dira? Pare bate aste lan guztiak goiti bera kudeatzeko eta epaitzeko, eta 2 aste, 3 aste barru festa politia egiten dugu, eta sari banaketa, eta noski, eta baita ere gure saretan, eta gure webunean, eta dena, saridunen izenak eta jartzen ditugu, eta esan den bezala, gero festa txiki hori antolatzen dugu, eta 3 asteta asko jota. Beraz, ez dago eskusarik honetan parte hartu ez parte hartzeko, irekita, nolabait ere leioak, ateak, epeak aurkezteko, lan guzti horiek, apirilera arte behintzat badago hastia, baina hasi dagoeneko bidaltzen, gero izango dire seguraski sariak, eta aukera ederra 15. edizio honetan, Euskal Herri osoko haur eta gaztek parte hartzen dutena, hemen elkarrek antolatua, eta guri guzti hau kontatzen, nola ez, bertze behin, Borja Goitia, elkarreko marketing taldeko kidea dena. Borja, hemen utziko dugu, mila esker handit. Zuei, noski, berriz ere, hurrengo arte, Borja. Ikus ditzagun Iruñeko albisteak, udaleko albisteak. Iruñean otsailaren 27an itxiko da Batasunaren pribilegioaren inguruko Iruñeko hiri eskulturaren nazioarteko lehen lehiaketara proiektuak aurkezteko epea. 1423 izeneko lehiaketa da, 19.000 euroko sariarekin hornituta dago eta ituna sinatu zenetik 600 urte bete diren ospakizun honetan horren parte da. Baitere, Iruñak bizikletentzat estalitako 2 aparkaleku berri estreinatu ditu Takonera kalean eta Europa plazan. Horietako bakoitzak 20 plaza ditu eta 56.000 euroko inbertsioa egin da Next Generation EU funts Europarrekin finantzatuta. Eta azkenik 50 pertsona baino gehiago interesatu dira Arrotxapeako etorkizuneko energia komunitatean. Udalak 4 informazio saio eskaini dizkie herritarrei energia berde eta iraunkorreko auzo bat sortzeko. Gaur minbiziaz arituko gara solasean eta horretarako zehazki gai hau lantzen duen elkarte bat ekarriko dugu, honat, Xaloara magazinera. Gaurkoan, izan ere duela, 3 urte sortu zuten Inurri elkartea, minbiziaren inguruan lan egiten duen, elkartea gainera ikuspuntu feminista bat eta eraldatzaile ere txertatzen dio, edo behintzat hurbiltzen da, irakurketa horietara, haiek kontatuko digute, zer ekartzen den ere ikuspuntu horrek, kasu honetan, Julenek sortutako elkartea, edo bera behintzat egon zen honen sorreran, bere amarekin bizitzen zuen prozesu hori, minbizia prozesu horretan, nonbait gabeziak edo beharrak ikusita, pentsatu zuen, zela beharra halako elkarte bat sortzeko, eta zuzen, gaur izanen dugu privilegioa, plazerra elkarte honetako kide diren 2 pertsonekin solasteko, alde batetik, Julene Ilarramendirekin, atxaldeon Julene. Kaixo, atxaldeon. Eta bertzetik, Amaia Ullaterekin, atxaldeon. Berdin. Kasu honetan, Lasarte Horiakoak eta Usurbilgoak.
bueno, egun etorri ere, gainera Berriozarrera, beraz, eskertzea bertzerik ez dugu. Julene, nonbaitetik hasteagatik, zergatik inurri bat, zergatik da hori minbiziaren elkarte baten simboloa? Bai, bueno, inurri dator nire ama zezkan tatuatuta inurri batzuk hankean. Eta nire ama ja gaixo zegoen oraindik bizirik zegoen eta nahi genuen zerbait tatuatu nire ama, nire izpaketanik. Eta gauza da, bueno, nire ama tratamenduagatik esan zuten, pues ezin zula tatuajerik egin. Orduan, nitan nire izpak tatuatu genituen inurria gorputzean. Eta orduan ez, pues pixkat bera hiltzanen, pues hori, esan dezunetik, gabezi hortatik ez, tiraka nahi nun zerbait sortu, eta esan, no, eske inurri ditu, berda, ze gaina inurriak ez txikia dira, baina darun artean gauza handiek aldiara sortu orduan, gure txikia gea, baina bueno, gauza asko egiteko prest gaude. Inurriak beraz elkartzen zarete Bai. inurritegi honetan, ez dakit. Hori da, bai, hola deitu, ez? Bai. Elkarte honetan, ze funtzio betetzen du inurri elkarte honek? Bai, pixkat, oraindik ere aiga definitzen inurri zer dan, ez? Baina, bueno, inurri dazka 3 ardatz nagusi, lehenengoa eta guretzat importantea da akonpainamentua da. Hau da, guk tribu bat sortu nahi dugu. Askotan eta gabezi horietako bat izaten da, askotan, dagoela desinformazio pilo bat, bakardadea handia ez, eta, bueno, iruditzen dugu esperientziatik asko ikasten dela ez, orduan, tribu bat sortzen, gure artean ere aldala hori sortu, orduan, saiatzea gana da, akonpainamendu bat egiten, hau da, minbizia diagnostikatzen duten momentuan, berarekin egoten, eta bide desberdinak erakusten. Orduan, guretzat hori da importantena, eta, guri asko betetzen gaituna. Gero bestatetik ere formazioak ematen ditugu. Irutzaigu, daukagula informazioa beti dela ona, orduan formazioak egiten ditugu ikastoletan, egiten dira herri desberdinetan ez pixka dolua, minbizia zer dan, ez, porque desinformazio handia dago. Orduan, pixkat ere formazio eta ero divulgazio, hau da, gure ikuspegi feministetara aldatzaile horri ez, pixkat minbiziari buelta bat eman eta divulgatu. Zure kasuan, Amaia, nola iristen zara inurri elkarte honetara? Bueno, nahi justu hain dela urte bete diagnostikatu ziaten bularreko minbizia eta lagun batek esan zian banun inurrin berririk eta bai, behaien berri nun aurroko urten atea zuten egutegiangatik. Baina, bueno, telefono bat pasazian, beste inurri batena eta bi aldiz pentsatu gabe, deitu nion esanaz, nire bularreko minbiziakin neola, ondo sentitzen izala eta indartxu, eta nahi nula parte hartu, igual bakarrik sentitzen jendiai nire laguntza eskeniz, kafe bat hartzeko, eo paseo bat emateko, eo behartzaneako. Zer aurkitu duzu, hau da, zu haietu zinenean horrat gainerako inurrien gana, ez egizien da zure oroitzapena lehen da biziko irudi horiek, nola izan ziren? Gune bat, nun gure gaiaz lasai itzen. Ze askotan gogorra da, gu badakigu nola sentitzen gehan, baina gure ingurukoak ez dakile. Orduan, zaila da behaientzako ere, guri zer esan, ez dakit, eserita daudenean nola eon, orduan, inurrin da gure gunea, gure elkartia, eta hitz egiten dugu bakoitzak bere gauzatxuei buruz, lasaitasun guztiakin, eta askotan alkarri laguntzen geha, ez? Nik sintoma honekin hau indun, funtzionatu zian, holako laguntza hoi. Hau erraten duzuna, pentsatzen dut da zerbait, ez, egunerokotasunean tokatzen zaizuena, eta da, inguruko jendeak ez dakila ongi nola hurbildu, ez, ni bera elkarrizketa honetarako, ez nekien, ez dakigu ongi zer den gehiagikeria, zer den, ez, oso bera hotz gelditzea, nola tratatu, ez dakit hori sumatzen duzu, Amaia zuk. Bai, eta, eske askotan ez da ezer esan behar, ez, besarkada bat, begirada bat, baina guk erresago eramaten degula iruditzen zait, kanpokoak baino, ze kanpokoak ez daki ze puntutaino iritsi. Eta esango izun horrekin ez daki zuk nola hartuko ezun, ze denok desberdina gea. Baina esaten detena askotan, begirada bat hor aurrian eote hutsakin guri entzuten, gutzako ja hoi asko da. Amaiak, aipatu ditu gauza batzuk, Julene, zure kasuan ze gabezia edo ze utxune sumatu zenituen planteatzeko momentu batean lako elkarte bat behartzen. Bai, eske azteko, asko daudez, negia danik, etapa desberdinetan bizi izan nula nire amaren minbizia, nik, 8-9 urten ezkanen, nire ama gainera esan zigun egia, ez? Bere, osasenet, 8 urteko ume batek ulertu dezaken bezala, ez? Bitxito bat daukat, bularrean, bularrak enduko diate, buruz egatuko naiz,
Ez oso modu naturala orduan, egia da txikitan, nahiko natural eraman nula, egia da nire amare bai oso pertsona aktiboa zela, oso positibo orduan, enun nola kriston gabezirik, baina badaude ama batzuk oso ondo ez dakitela nola gestionatu aur bati kontatzea, ez daude liburuak, ez dago, ez nola aldioz esplikatu ume bati, beramak minbizia edukiko dula, ieduriko zaiola, edo ez, edo hil daitekela ere bai, ez, edo mi aspektu hortan ez diela ematen. Gero ja, onditzen zoaz, eta onditzen zoazenen ikusten ez zure amare bai, tratamenduak ez ziotela funtzionatzen orduan, ja asko ze kontzienteagoa zea danataz. Baina, klaro, ez ez ere onartu nahi gertatzen dana. Nire amak azkenean metastasi bat zeukan, gorputz osoan zehar, eta azkeneko urte oso gogorra izan zen. Orduan, familian erabaki genuen, ez dakit nola esplika, baina ez ikusia ez, baina bizitza aurra jarraitzea, ez? Nire amari ez esatea hilingo zela, noski nire amak bazekila bera hiliko zela ez, baina desinformazio pioa da, orduan ez dakizu nola jokatu. Eta saiatzea aldik eta boren egiten, baina ez dakizu, orduan, klaro... Desinformazioa, barkatu Julene, ez hainbertze gaitzaren beraren inguruan, baizik eta hori nola kudeatu. Bai, gaitzaren inguruan imaginatzen ere egongo dela, ze askotan ez dakizu, baina, alde hori nahiko kubrituta dago, osasun sistemak nahiko kubritzen dizu, ibilbidea, ez? Baina beste guztia, eske enekin zerrin, enekin zeitz esan, eta askotan eske kontuatu da orain, ez dela zer esan behar, ez? Askotan, igual ama maite zaitut, jazta, ez zu gehi esan behar, baina nik badakat espinita hori de, orain jakingo, nekin guztia jakingo banu, enula berdin jokatuko egia da, naizela, esan nahi, pasatzana, nik aldik eta beren egin nuen, baina bai badagoela gabezia handi bat, ez dakizulako nola jokatu. Zure kasuan, inurrik zer aportatzen dizu zuri pertsonalean? Nik beti esatetik inurri nahiko egoista, ez egoista, baina nik sortu nuen ere behar batetikan. Azkenean, nahi asko laguntzen diz, nik beti esaten nuen, ez den nera mai hiltzea nahi ez, ez den nahi hiltzan ez, baina, nire ustez ez dela hil, hemen dago. Orduan nik nahi nuen nire amaren testigantzea mena, eta gaur behatatzei naiz, egunero inurrik ematen dit aukera nire amataz egunero hitz egiteko ez. Orduan niretzat hori da inurri, azkenean niretzat nire amamen dagoela eta nire amaren legatua edo, ez borroka ez, baina nik zaten dut beti, nire amaren prozesu hori ni naizela jarraitzen. Beste modu batean, baina hoxe. Ez dakit inpresioa duzuen, Amaia, hemen batzutan egon garenean solasean erraten genuen ez dugula eriotzarekin harreman ona gaur egun. Ez dakit, bertze garai batzutan ere zehazki nola izango zen, ez baikara egon orduan, baina nola baitere akaso normalizatuago zegoen afera bat zen ez, eta onartuago, eta gaur egun, ez dakit ez, akaso bereziki tenso edo ez egon kortasuna sortzen digun kontu bat dela, hau, ez dakit. Bai, a ber, nik adibidez nire kasu pertsonaletikan. Aita minbizia ziltzan, iloba bat 16 urtekin minbizia ziltzan, eta beti lotu izan dut minbizia eriotzakin. Eta nahi diagnostiko eman ziaten egunean, gaina erabakin nik bakarri jongo nitzala zita guztita, gero abisatuko nile etxean, izan duan lehenengo aldia ez detena lotu eriotzakin. Ba igual, ez dakit, nahi gaixotasun honekin ikasietena da bizin bar dela, ez? Orduan, gogorra da esatia, baina minbizi batek erakutsi itoi. Eta baita esango nuke, oraindik tabu asko daude, garai bateko jendeak esango deu, tartian nire ama eta adineko jendeak, minbizia eriotzakin lotzeue, eta inurrin ikusteta egiala erakusten, hoi ez, beste gaixotasun bada, guazen hitzeitea, guazen plazaratzea, eta ez euki ez dauik eta ez beldurrik. Eriotza bakigu hor dao, baina, lehen hori hiltzen zen jendeak gripekin eta oain gripeak aurrea teatzeia, honekin aurreagoaz. Egia da, diru laguntza gehiago behar diala, ikerketako, funtsa hor dao ikerketan. Baina nik adibidez Amaire esan nion, ez izkutatu. Bularreko minbizia daukat, eta lasai esan bularreko minbizia daukatela. Eta nire amak, nik uste prozesua erresago eraman dula, hoi esan da, beha lasaiago zeon, lasai etxeitezun, etzun izkutatzen. Eta garai baten hoi zan iten zana izkutatu. Zer egingo zen izkutatu, zu guzti? Nik
nik uste dut beldurra, lotzen zan zeitun eriotzakin, eta orduan beldur hoi ez, nola esango deu, minbizia dakala, da esatia hilingo da. Hil danok ingo gea, ez? Bizitza honen prozesua da. Jaio bizi eta hil. Bueno, hil arte bizi. Aberraten duzuna, zure kasuan, nolabait ere, akaso eriotzakin baino, konektatu zizula biziarekin, nik hortaz galdetu nahi nizuen, zeren ez dakit ze puntotaraino den mito bat, edo ze puntotaraino egiazko zerbait den, ez? Zeren batzutan nahitzen duzu, ez? Egia da, nolabait ere, jartzen dizutenean parez pare olako zerbait, ez? Edo eriotza nolabait ere begiratzen duzunean, ez? Begietara, orduen ere bizitzari harpatzen diozula, ez? Ez dakit xarma gehiago edo bizigarriago, ez? Izaten dela. Baina aldiz, aitua dut, uste dut, estatu batuetako, ez dakit zer den doktore bat, edo badu liburu bat erranez gaizki egon nahi dut, ez? Zeren, berari detektatu ziotenean minbizia, nolabait ere inguruko guztiak erraten zioten, ez begiratu, ez, lado positibo, hartu gauzak hobe, ez dakit zer, ez? Eta tipo honek, osakitu zuen kokoteraino erraten zuen nahi zuen, nik gaizki egin nahi dut, ez? Doan bizket hortik galdetu nahi nizun, hala da, mito bat da? Minbizia azkenen da izen abizena. Kasu bakoitzak izen abizenak ditu. Gero, bakoitzak erabatea bestea bizitzen dugu. Nik nire kasuan ikasiet gelditzen. Beti oso aktiba izan naiz, eta hola jarraitzen dut, egun bat behare adibidez ni ez naiz egon nire etxeko sofan ezina naukalako. Ondo egon naiz, orduan jarraituet nire bizitza normal egiten. Baina zeratik ez gaizki zaudenian etxean gelditu. Osea, azkenen dana zilegi da, ez? Orduan, badirudi jendean aurrian gaizki egon bar deula. Ze lehenengo hitzak izatea gaxua, eta zemoz, eta botaka, danok ez gehala hola. Azkenen bloke batian sartzen dela nahi iruditzen zain. Bai, baina hori arraro da, porque jendean nahi zu ondo ikusi, baina ondo ikusten izunen ez izuzten ondo egoten, ez? Porque nola zaude ondo minbizia edukita, ez? Orduan da hor kontra esan handi bat, ni medikurrekin oso ados nago, iruditzen zait hori gaizki egoteko ere aukera auki behar dela, noski eta inurrik biziari ematen dio garrantzia eta noski bizi behar dela, baina hori, bizitza daukagu eta normala da gaizki egotea, putada handi bada, gainera beti galdera da, ze ikasi dezu minbizioaz, tio, eski igual ez dut zer ikasi, batzuk inurri, ez dut zer ikasi, ez dut zer ikasi nahi honen inguruan, eta eski ere izan daiteke, ze gauza guztietaz ikasketa bat atera, igual ez dago, baina igual beste batzuk bai, orduan hori pertsonan arabera, baina noski wonderful hortatikan, bai, atera bargea pixkat. Nik esango nuke igual, azkenen, oain daukagu denbora gure buruantzat. Eta horratik ikasten dugu igual, ez? Azkenen, ez dakit, ez da ikasi. Behiratze jau gehiago gure buruari eta bestela gaude beste gauza batzuri behiratzen. Orduan puntu hoi, ez? Ikasketa gure buruarekiko. Eta hori da nakin barko genukela minbizia eduki edo ez, bizitza disfrutatu, lotxak entzen, baina egia da nik ere esaten duen hilda gero, bizitza ingoet topen eteren goet, ez da reala. Baina, bueno, batzutan gero bada egunerokotasun bat, egunero, ni adibidez, baja nago, oaindik, orduan denbora daukat oain. Lanea boltatzien ez dakiz ze denbora eukikoten. Oain da momentua, esaten detena, gaur daukat gogoa, paseo bat emateko da, paseo bat emangoet. Gaur gogoa, iten dugu, nik uste nire kasun behintzat, momentu bakoitzean gogoa etortze zaitena. Ze gogo daukaten hori ingoet. Eta nahi baldin maet, etzan daion gonez. Baina badirudi batzukin, hoixen, ikuste zaitu ondo, baina zuk ez aldezu minbizia. Ta? Ez? Ta? Batzutan egon gonez aizki bestetan, ondo. Hor, aipatzen, arrandugu estatu batuetako doktore honena, eta leheno kameratik kanpo aipatzen izuen, serie ezagun bat, ez? Breaking Bad, Netflixen jende hau ikusi duena, eta hor, da serie bat nahiko leheno kontatzen dizuen, Hollywooden seoketakoa ez, tiroak eta trafikanteak eta, baina hor, nolabait ere argumentu zentrala da, tipoari, protagonistari, da irakasle bat kimikakoa, eta detektatzen diote minbizia. Eta orduan,
tipoaren kasuan bai, hori da crack bat bere bizitzan, ez? Eta hasten du ikusten bere familia eta bere etxe bizitza, bere bizimodua, bertze begi batzuekin, eta pentsatzen, ez hain bertze igual gaizki egiten ari naiz, baizik eta zer utziko dien nire ingurukoei. Hori da nolabait ere berari obsesionatzen diona, ez? Eta azkenan berak aldatzen du erabat bere bizitza, hasten da sartzen egiten da metanfetamina trafikante bat, ez da, bueno, akitzen du, pues zazinon, ez? Orden, karo, banuen zalantza, ez dakit ze puntotaraino Julenea hau den Hollywoodeko ez dakit nola erran, gauza bat, serie baten kontu bat, edo baduen ere zerbait horretatik hau da, bueno, bait ere aldatzen du, bizitza modu, ez dakit, garrantzitsu batean. Bai, izan daiteke aldatu ez dela. Azkenean egia da, bizigela oso bizitza frenetiko azkar batean ez, eta orduan barrolako gauzatek, adizula birpentsatu jo bat zeiten nahi naiz, eta, ere batzutan igual, izan daiteke, eriotza agertu ikusten ere, bira, hauin nahi dut, hau estetik nahi, edo bai pixkat jartze zaitula bere puntuan. Hori batzuei, igual beste batzuei, berdin jarraitzen dute, baina izan daiteke. Kasua, hundizetan maia, egunerokotasun batek segitzen du, ez? Pentsatzen dut. Bai, adibidez, gero bakoitzan egoera, ez? Nik beste batzuntzako lan egiten dut, aukera dakat baja bat hartzeko ere bai. Baina autonomo batek askotan nahi du baino ezin du jarraitu behar du lanean. Hoi da, ez, baita esaten deguna beti, bakoitzan egoeran arabera eta ez zaizu zuri bakarrik aldatzen bizitza. Inguruai ere aldatu iten zaio. Ze askotan igual laguntza behar dezu ospitalea juteko, tratamentua jaso ondoren etxe ekartzeko, gauz guzti horiek eta osasun aldetik hor ez gatue laguntzen hor gabezia dago, dudari gabe. Azkenen minbizia nola eraman, nola eraman ere privilegio handi bada. Hau da, ez da berdina hemen diagnostikatzea, edo diagnostikatzea, gizona izatea, emakume izatea, azkenean privilegioz josita dago dana, eta orduan, gu beti gure privilegioetatik hitz egiten dugu, baina inurrin badago, pertsona bat, justo Nikaraguatik etorri berria zala, suertez, hemen topatu diote orduan, pozi dago, hemen topatu diote, Nikaraguan topatzen badiote, hila egongo zen, baina hemen dago, bakarri dago, bere familia guztia Nikaraguan dago, hemen lanen hasi zan eroskin, diagnostikatu, kalera bota, diruri gabe. Gainera, orain, tratamendua bukatu eta justo berarekin hitz egiten, egon da paroan ez, ez dakit ze laguntza mota oso eskaixia edukidu, urte eta erdi egon da geldi, orain, berriro lan mundura murgildu behar du, ez dakit prest dagoen edo ez, baina eskiz dauka besterik, batzutan ere lanera jumartzea, eta gainera, behin elkarrizketa batean, zera dontza, urte terdi bajan edo, eta gaixotasun bat edukidez, eta gainera galdetzen dizuta zein, eta minbizi, eta ja entrevistatzaileai aurpegia aldatu zitzaion, eta esan zion, eta berriz pasako zaizu, eta ondo zaude, nekatuta zaude, eta ez diote hartu. Orduan, privilegioz josia orduan, askotan bai minbizian dura mandezu, bai, ze badaukan norbait lagunduko ditena, eramango ditena kotxean, baina gero badago jende asko onkologikoan, ez dakila ez da hizkuntza. Eta medikoak ez dakila nola esplikatu zer emango dioten, orduan... Gara berraten duzuna, Julene da funtsezkoa, ari ginen ni orain bera, planteatzen gaia hola modu abstrakto batean, izango zen bezala ez minbizia, baina karo, minbizia zeharkatzen dute hainbertze aldagai, ez? Generoarena, ipatzen genuena, baduzun diruarena, ze pasaporte duzun, ez? Hainbertze kontuk. Hain zuzen ere, lantzen duzen bertze kontuetako bat, den erraten genuena, txertatzen duzuela, honetan ere bai, ikuspuntu feminista bat eta eraldatzela. Zer erran nahi duenak? Bai, guk esan nahi guretik dator ez, dana modu feminista baterik egiten dugu, horrela galako ez, ikusten genuen izugarrizko gabezia dagoela minbizian ez, hortaz aigealako ez, azkenean oso modu arroxean dagoelako dana estalita, justo gainera gehien bat bularreko minbizia ez, oso ez, gainera emakumearen gorputza nola ikusten danez, azkenean bularrak entzen badizute, gehien eta rekonstruzioa bideratzen dizute, medikuek, galdetu gabe, ea bular gabe edo bular bakarrarekin bizi daitekeen pertsona bat, orduan hor badago emakume izate hutsa ere bai gatikan, ondorio handi batzuk. Gero ere bai, minbizi prozesu batean zaudenean kimiomateakoan gehienetan, hormonazio sistema batean sartzen zaituzte, iaia galdetu gabe, emakume gaztea baldin bazea,
Azkenean emakume berdin ama ikusten da. Orduan, hor daude pioa gauza ez dela hitz egiten, guk ere bertan egon arte ez genekizkinak, baina azkenean emakume gaztea baldin bazea, rekonstrukziora, zuk bi bularreko behar dituzu beste bati ez da zuretza gainera, gainera oraindik bidaltzen dituzte, de hecho duela gutxi ospitale batean, nola tratatu zure senarrarekin, porque ja, senarra eduki behar duzu, nola tratatu zure senarrarekin zure emasektomia. Hau da, nola erakutsi berari lasai egoteko. Oso gauza jebiak gertatzen dira gaur egun, eta esaten ematen du hau nire birramuna eman ziotela, baina gaur egun ematen den gauza bada, aldatu inbarra dugu, ikuspuntu hau aldatu inbarra gutxinez. Erakutsin, bakoitza libre dela, nahi duna rekonstruitu dezala, baina nahi durako berak egin. Ez medikuak, senarrak... Ez modu automatiko batean, ez? Hoi da, ez besteen begiradantzako, zure begiradantzako eta zure gorputzarentzako. Minbizia hori da askotan, besteen begirada, peluka, zergatik jarri behar pelukak, ez? Besteen begiradak asetzeko, zergatik, dana. Eta emakume izateak, minbizian, eragin handia daukaze, estetika kanon hori jarraitu behar duzu. Lehen pentsatzen, adibidez kimioak ekartzen badu hilea erortzea ez da berdin emakume batean edo gizon batean, ez? Emakumeetan garrantzi gehiago du, hile luzeagoa, gizon batean, igual ez da hain bisible, ez? Baina nola hor ere generoak aldatzen duen kontua. Bai. Asko, gizon burusoil bat ikustia normal bezala hartzen da, baina emakume bat burusoila, Baina... Emakume, gainera, de hecho, diagnostikatzen dizuten momentuan, ematen dizute, ez dizute ematen psikologoen lista bat, ez ematen dizute peluken liste bat, nun egin mikropigmentazioa, da nola egin, gero, erosteko zapiak, dana estetiko, dana da estetikoa, lehenengo gauza bat izudena hori da, gizon bati ez dute. Tapatzea bezala, ez? Bai. Betikoa, ez? Bestearen desira... Emakumea, guapa, arpegi ona, ilea txukun, orduan, emakume bat burusoil, bekaini gabe, puztuta, dana tapatu inbar da, eta orduan emate dizue, nun erosi turbanteak, nun erosi ile ordeak, nun mikropigmentazioa, eta ez dizu esaten, fisio bat, edo elikadura nola zaindu behar dezun dietista bat, olako gauzik adibidez, ez dute zer laguntzen. Kapitalismoa, porque azkenen hori ere dirua da. Hau da, pelukak 2000-tik gora balio dizu. Bai, peluka, dengo dia merkeagoak, baina peluka hola gure inguran 2000-tik. Zapiak, esatute gutxi horara emakumatek bataz bestean 2000 10.000 euro gastatzen ditula urtean. Pasada da, eta gizon bat, gizonak inurri ez daude, ez da ezin dira etorri, baina, insistentea dira, ez dira. Atea zabali dauke, Bai. Baina ez dakigu beraie, baina badakit ez dula gastu hori edukiko. Ez du edukiko. Eta zapietan beti esaten deuna, ez? Esate izu ez, eske honek daka, zapi honek da onkologikoa. Ze da tela berezi bat, transpirablea, ez dakiz zer, nik erosin ditun, eta bai, erabilitut, baina gero kontuatu naiz, txorrada da dala. Osea, nire zapi bat hartzen nun, burun jartzen nun, nik garbi naukan, iordekoik ez nula nahi, nire zapiakin berdin ibili naiz, eta oso eder besten begiradantzako. Negozioko aukera, antxen ez, salmentarako saiakera. Gero, aipatzen zenuten hor gizonena, baina, karo, ere, gizonek berea ere izanen dute. Zeren adiez, ez dute hainbertze, ez dugu izaten hainbertze erreistasun emozional, hainbertze inteligentzia emozional erraten dena normalki, holako gauza komunikatzeko, orduan, ikusi barko da, igual gizonek ere bai, arron barnean guzti hau. Bai, baina nik uste hori gizonen lana dela, gu askotan plantatu deure bai horrera nora iritsi edo nola egin, baina hitze gure bai emakumeak jartza karga bat, aber gizonak nola gestionatu behar duten beraien gauzak ez, ere dela kargaturan jartza, orduan gu gurera ez, pixkat noski gizon guztik, nik esango nuke... Baina baita ere dela patriarkatua. Baita ere dela patriarkatua ez, gizonei egiten dien egotea altxatzea. Eta nik esango nuke, atea zabali daude, baina oaine emakumeak aiga lanian, eta minbizi prozesu batian betikoa ez, emakume bat gaixotzea eta zaintza lanak zeinek hartzeitu. Normalian, berriz emakumeak.
Gizonezkoak beti, ez dakit. Bai, gizonezko askoi lagundu bartzaie, beraien emakumeri diagnostikatzen duten minbizia. Hoi da. Eta gainera, batzuk ez du, eske suerta daukat nire gizonak umei parkera ematen diela. Nola izan daiteke hori suerte bat, bai, aita da, esan eraman ez, baina holako gauza pilo bat ikusten dira inurrin, eta bai erakutsi behar diala, ze hiltzei, baina emakume batzu gainera, hori, ez dakitela oso nola gestionatu beraien senarrekin minbizia. Azkenean, badut sentsazio hori zuei haitzen, da, egunerokoan dauden gatazka horiek, minbiziak egiten dituena pixket ere azaleratu, ez? Eta hor kusten dire argiago, igual, ez? Nola baden diferentzia bat, ez? Etxeko lanetan adibidez, karo, momentu batean emakumeak ezin baditu, ezin eraman, ostra, emakume produktibo bat, bihurtzen da ez produktiboa urte tapikoan, demora luze bat. Eta zaintza lan guzti horiek orain nork, ez? Claro, bai. Aipatzen zenuten, lehen horran duzue, ingurukoek ere batzutan ez dakitela ongi hau nora eraman, ingurukerek ere pairatzen dutela, eta irakurtzen zuen webgunean, bazagoen hor testigantza bat, Iñaki Lasarena, aski ederra, ez? Eta erraten zuen nola minbizia etortzen den kolpeka, eta bukatzen zuen bere testigantza hori erraten, haizu, minbizia duten pertsonek nola ez, pairatzen dute hau gogorre, baina ingurukoek ere pairatzen dutela, eta hori ere lotxari gabe erran behar dela, ez? Nola baitere. Eta ez dakit, mandit zer pentsatu horrek ere bai, ez? Bai, horre inurrin ere, de hecho, gauza asko, baina horrekin ere lan egin behar dauz, irutzen zait, oso zaila dela ere bai zaintzaile papera. Askotan zeinek zaintzen du zaintzailea, ez? Galdetzen dugu, eta eskegia da, azkenean, zaila da, ez dakizulako nola gestionatu, zuretzat ere gogorra dalako maite duzun pertsona hori horrela ikustea orduan, bai eduki behar dutela beste espazio bat, ontaz hitz egiteko, ontaz konpartitzeko, jakiteko ere pixkat nola bideratu. Erabat adoz, nik beti esaten dut, nik momentu oro nabaritu dut, ondo nahon, okersio nahon, nire gorputza nola daun, ze momentutan nahon. Ta ingurukoak igual ondo ikuste zaitue, baina ez dakik igual momentu hortan besarkada bat behar dezu, ze izan sentitzen, eta askoi kostatzen zaie, ez, hitz egitea. Nei herrian jende asko etorri zaite esanaz, nik ere pasa nun, eta oain esan diate, ez duelako eduki, txoko bat hitz egiteko eta bere inguruko ez, orduan beak esaten duena. Oso garrantzitsua da, gukoain gure txokoa dakaun bezala hitz egiteko, zaintza papera hoi iten dutenak igual plazaratzeko, ez, behaien bizipenak. Horre, etorri ze burura, Un monstruo viene a verme pelikulan, ez? Uste dut ukitzen duela olako gai bat, nahiko, ez? Korapilatxua edo dela inzuzen ere, uste dut ama batek, ez? Detektatzen dutela minbizia, eta orduen aurrak nolabait ere badu hor pentsamentu obsesibo bat, eta da min horren aurrean, momentu batean, pentsatzen duela, nahiago duela hori akitzea, ez? Eta horrek sortzen dion ere kulpa sentsazioa, eta nolabait ere trama horrekin garatzen da. Zenbat gauza ukitzen dituen erran nahi dut kontu honek. Akitzeko eskatuko dizut bakoitzari gauza bat, zure kasuan Julene, zer errango zenion minbizia duen pertsona bat, pertsona horren inguruan, dabilen norbaiti, ez dakit, aholkuren bat, edo zer errango zenion, nola hurbildu, ez dakit. Zaila dela, lasai egoteko, kulpa alde batera guzteko, ze oso presente daukagun kulpa beti, orduan ez dago modurik, askotan galdetzen digute zer esango zenuke edo, batzutan ez dagoela pozima magikorik edo, ez? Nik uste dut balio duna bakoitzak sentitzen duenetik egitea, ez? Azkenean, ateratzea zaizu hau, ateratzaizu hau. Gero besteak esango dizu igual hori ez duela behar, ez? Baina nik bai hori askatasunez eraman eta ezin duenak ere askatasunez eraman, ez senti ez dela kulpa, ze hemen gaude biak hitz egiten, oso irikia gea, baina badago jendea ez duna hortaz hitz egiten, eta ez duna hitz egin nahi, orduan, herramientak eman, eta nik uste dut hori tribuan, elkarrekin, esperientziak entzuten, ez, batek igual entzun, besteak hitz egin, hoiz esango nioke, ez dagoela gauza zuzenik, baina gerturatze bada, igual gauzak, aldiala, ez? Atera, ez dakit duna esplika. Gerturatze hortan mintzen ikasiko duela, ez? Bai, edo hausartzea, etortzera, eta gero, ikusiko da.
Baina zure kasuan, hain zuzen ere minbizia pairatzen ari duen edo prozesu hortan dagoen pertsona bati, ez dakit lehen horran duzu izen eta bizen kontua dela, ez? Baina, bueno, ez dakit zerbait arrango zenion. Hoi da, argi eta garbi, kasu bakoitzak izena bizena daukala. Lasai, bakit zaila dala, baina lasai hartzeko, nik beti esaten dut beste gaixotasun bada. Nik jende guztia esan diot, zuri esateizuek gripea daukazula eta botika hau hartu behar dezu, ez dut izenik izango, eta hoi hartzen dezu. Minbizi kasuan esango izue kimio hartu behar dezun, radio, eta gero, olako elkarteta edo hurbiltzeko lasai, ze da zure txokua, itxeingo zuenak danak gai berdinei buruz, eta zuk zurea aportatuko ezun bezala, bestek aportatuko izue zuri, eta ikasingo ezu. Nik Inurriko podcastekin nire aletxua jarri nun, baina beste podcast batzuk entzunaz ikasiret pila bat. Eta lagun batek esaten zian bezala, ez da behin entzuteko gauza bat. Da, entziklopedia bat hor da ona, tarteka berriz entzuteko. Orduan, baliabideak badaudela. Eta ingurukoak, hoixen, askotan horregote utxakin nahikoa izaten deula. Ez dela zertan gainean egon barrik, ze horrek batzutan agobiatu egiten gaitu. Egon utxakin, kitxo begirada bat, besarkada bat, nahikoa izaten dela askotan ez bakizu zer esan, eta bestela esan, eta bestaldekoak erantzungo izu, gaur ez dut nahi hori. Osa, askatasuna. Ipatzen zen bezala Maia, justo gauza hauetaz gehiago ikasteko gaurkoa bakarrik sarrera txiki bat izan da, baina zuzen ere egin duzue podcast bat, ez dakit behintzat non aurkitzen aldugu izenburua erran, eta gero bakoitzak izanen du aukera. Podcasta dago bitan bezala zatituta, batetik Minbizi podcasta, YouTubeen aurkitu daiteke, edo gure Instagramen ere linka zuzenak badaude, hor 9 kapitulo daude, eta Amaiak esan bezala kapitulo bakoitzak gai bat jorratzen du. Eta kapitulo bakoitzean daude bi pertsona minbizia pasa edo pasatzen ari dianak, gehi aditu bat ere, pixkat ematen diona aditu ikuspuntu hori. Eta gero dago bestetik Dragon Cancer, diala 4 kapitulo eta erderazko kapituloa dira. Kasu horretan, irismen gehiagorekin ere bai, Euskal Herritik hori da, kanpo ere bai. azkenean Inurrin badaukagu, Inurriko bat katalana da, orduan, horregatik. Berak ere nahi zuen podcasta. Hitz ederra hauekin utziko dugu, gaurkoan hemen, eskertzea bakarrik Amaiari eta Juleneri, beren, ausardia unengatik, hitz horiek mai gainean jartzegatik, nik uste dut denek, nik bera ez, ditugula zalantzak, jakiterakoan nola hurbildu honetara, baina, zorionez Amaia eta Julene moduko pertsonek, eta Inurri bezalako elkartek laguntzen digute, honetan pixket ere modu hobean egiteko, beraz, eskertzea bertzerik etzai gelditzen. Hemen, gurean erraten genuena, Inurri elkartekoak Julene Iarramendi, eta Amaia Ullate, gure guzti hau kontatzen. Mila esker dut. Eskerrak zuei, aukera hau ematagatik, eta gure esperientzia plazaratzen laguntzagatik. Zuei berriro ere. Zera, hauxen, gaur hemen aurkezteko, zuei eskaintzeko genuena, magazina saio honetan, eta asteburu ona pasatzera orain, astelehenean hemen bueltatu gara, printzipioz ez bada, globo txinoek edo zerbait egiten dutela, edo estatu batuarrei burua joaten zaiela, eta dena lertzen dutela, printzipioz, astelehenean hemen egonen gara. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Hauna da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.